Tubalek gora egin zuen eta politikan ere eman zituen urratsak. San Pedro kofradiako arduradun izendatu zuten. Lagunak egin zituen Bilbon. Orduantxe ezagutu zuen Etxebarria lantegiko burua. Urterik zoriontsuenak izan ziren haiek Maritxurentzat. Etxean ez zen falta ezer. Tubalen azken urteak baina gogorrak izan ziren. Hitzez egindako tratua ez zuen bete hotsakabiak eta ontzirik gabe geratu zen Tubal. Dozenaka bidaia egin zituen Burgosko epaitegira arrazoi eman ziezaioten. Alferrik, marinel egin behar izan zuen lan azken urteetan. Ahoko infekzio batek jota, hilda ekarri zuten itsasotik. Ondo gogoan du Maritxuk bere aita ikusi zueneko azkeneko aldia. Urrutitik egin zion kasu neskatoari. Eskuekin egin zion keinu aitak, eskuak bata besteren gainean jarri eta laztan eginez. Maritxuk niri neuri egin zidan keinu bera, bi eskuak laztanduz. Maite esan nahi du horrek, argitu zidan izebak duela 80 urteko hizkerarekin. Nik enuen ezagutzen eskuekin egin zuen keinu hura, aspaldi galdutako keinu izan behartzen. Amona Anari buruz ez zidan gauza handirik esan. Langilea zela eta horrek hil zuela, nekearen nekez gaixotu zitzaiola gorputza. Bilbon geratu behar zen herrira itzuli gabe. Baina Liborio izeneko marinel batekin maitemindu zen eta herrira ezkondu zen, ama eta nebarrebak Bilbon utzita.